Aitonak konta idazu, haizeak esaten duena. Aitonak kanta idazu, txoritxoen kantu alaia. Mendietan kolonkan pozik, odeiekin jolasten naiz ni. Aitona, ni beti izango naiz zurekin. Non da Pitxin. Heidik mendira igotzeari utzi zionetik, udazkena etorri ta joan ere eginda Alpeetan, eta mendigailurrak elur zuri-zuri zestali dira. Egunon, non da Heidi? Lozagok oraindik, generala. Ui! Pitxin, zergatik ez zara etorri esnatzera? Egunon, Aitona! Egunon, Heidi. Berandu xamar jaikizara gaur. Bai, Pitxin ez zait esnatzera etorrita. Egia esan, gaur goizean ez dut ikusi. Zer? Egunon, Pello, ikusi duzu Pitxin? Ez. Zerbait gertatu zaio Pitxini? Gaur goizean ez zait esnatzera etorri. Etorriko zen, baina ez zara esnatuta aspertuta joan egingo zen. Bai. Bai, gero arte. Pitxin! Pitxin! Ze, aurkitu duzu? Ez dut inon ikusi. Ara. Aitona, ze ote du Pitxinek, zergatik ez da etorri. Auskalo. Heidi. Tori, egur hauekin jolastu nahi duzu? Bai! Zer da? Pitxin da! Ez nasi egin, naiz ez da Pitxin. No. Kaixo, Pitxin! Pitxin, zergatik ez zara gaur goizean etorri? Oso kezkatuta nengoen. Nora zoaz, Pitxin? Zatoz ona! Pitxin! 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 Zatoz, Pitxin! Heidi! Lambro? Pitxin!
Pitxin, nora zoaz itxaron? Pitxin, non zaude? Pitxin! Pitxin! Ai! Lambro bidaliko dut Heidiren bila. Lambro? Kaixo, Lambro. Lambro, zergatik aldegin ote du Pitxinek? Haserre ote zegoen berandu jaiki naizelako. Ez dut uste. Beste arrazoiren bat egongo da. Tira, goazen etxera, Lambro. Ui, Elurtxo! Bakarrik etorri zara berriro zer duzu? Elurtxo! Arraio pola! Oh, Pello! Berriro egin duzu, yes! Zergatik zatoz horrengoiz? Eguraldia txartu eginda, horregatik bueltatu naiz. Baina zer egiten duzu zuek biok hemen? Pitxinen bila etorri naiz. Eta ez alduzu aurkitu? Aizu, Pello, nirekin haserretu dela uste duzu? Esan dizut lehen, aspertu eginda etzara esnatuta. Gezurra da hori, gaur etzait etorri ziur nago. Ba, etzaitu maiteko orain ziur asko. Gezurra, Pitxin nire lagun honena da. Orduan zergatik egin du ies? Ez dakit ba. Etzaituelako maite. Gezurdia! Hara, bost axola zergatik alde ginduen joan eginda takitxo. Nire axola zait. Pitxinek egoak ditu, norana joango zen txoria data. Gaiztoa zara, Pello, ez zara nire laguna. Orain zergatik haserretu da. Itzuli zara, aurkitu duzu Pitxin?
Nahikoa da. Txoria hazi eta joan eginda. Heidi, ez zazu negarrik egin. Zergatik uste duzu joan dela pitxin, nauelako maite? Ez dut uste, umea. Laster negua iritsiko da mendira, eta horregatik pitxin toki epelagora joan da. Toki epelagora? Badakit pitxin asko maite duzula, Heidi, baina txoriak ezin dira neguan mendian bizi. Hobe da pitxinentzat lagunekin batera bizitza herrialde epelagoan, hemen bakardadeak jota hilko litzateke. Dena ulertu dut orain, horregatik egin duegan beste txoriekin. Ondo ibili pitxin. Orduan zergatik etzarazu jendearekin bizi herrian, aitona? Txoriak bezain zoriontsu izango zinateke? Mota askotako txoriak daude. Batzuk bakarrik bizi dira beti mendian, gabiraiak adibidez. Ta zu gabiraia zara? Ni enago bakarrik, gu bigara, zu nirekin zaitut. Eta lambrorekin hiru. Gora bihotza, Heidi, pitxin datorren udaberrian itzuliko da etxera. Benetan etorriko da? Eta bere laguntxoekin. Udaberria laster iristea nahi du. Eta zuk ez? Pazientzia behar duzu. Zer du, generala? Non da, Heidi? Etxe barruan. Haserre oraindik? Bai, horregatik ez duk oraindik etxetik atera. Generala, zeren zailago? Soldaduak hangoian dituk zain. Oa! Oa, bizkor! Bai, gero arte! Zergatik ez duzu pelio agurtu? Kezkatuta zegoen. Zergatik ez zara atera? Gaiztoa delako! Ederki. Ez haserretu. Toki eder batera eramango zaitut. Bai, orain eramango nauzu? Badakit. Alde! Pitxin! Ez alde egin! Utxik dago, ez dago txoriko merik sasoi honetan. Ez! Ai! Geldi! Ai!
zer egingo duguan, esan. Gaztainak bildu. Gaztainak, Bai, eta baita handere mahatsak ere, gozoak. benetan. Bai, neuk bakarrik ezagutzen dudan baso ezkutuan. Baso eskutua Peilok ez du ezagutzen. Ez du ezagutzen eta ez du jakin behar non dagoen. Tripontzi horrek bestela dena jango duke. Hehe. Etor zaitezte, txoriak, etor zaitezte. Arroio Paula, alde hortik, alde txintxarri! Ai, alde hortik, alde hortik, alde! Gaizto Alena! Elurtxo! Itxaron! Trampa ondatu didazu! Eta ez zaitez hona hurbildu! Kaka. Gaztaina mordoa bildu dugu. Pello hau zabalik geldituko da, Aitona. Ez ziozu ezertxo ere esan Pellori, Ez diot esango. Ez diot mutil gaizto horri ezertxo ere esango. Ai, zer da hori, Aitona? Ez dakit ba, zoaz begiratzera. Bai horixe, banoa. Ai. Ui, ze polita. Pello hau zabalik geldituko da ikusten duenean. Ai, begira bizarrari. Gorri-gorria duzu. Zuk ere bai ahoa. Lortu dut! Oh, ez da nik nahi nuena. Ba. Zuetzara pitxin baina beste aukerarik ez dut egia esan. Gustatuko tezaio Heidiri. Ai! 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 Itzuli naiz, Lambro. Oh. Kaixo, Pello. Heidi. Barkatu
Barkatu atzo esandako guztia zuretzat hartu dut pitxinen ordez. Tori? Eskerrik asko. Ez horregatik. Tira ni banoa. Itxaron pixka bat. Zer? Eutxi aitona. Zuretzat. Adere matxak. Eta gaztainak. Aitonarekin bildu ditut. Irekizazu zorroa. Bai. Hauek guztiak niretzat? Bai, zuretzat dira. Barkatu zurekin asarretzeagatik barkatuko. Noski, eskerrik asko, Heidi. Bihar arte. Agur! Agur! Bero dago. Pitxin bezain ederra da, ezta? Pozik zaude? Kaiola zoragarri bat egingo diot. Bai, baina. Bai, baina zer? Toki epelagora joan nahiko du honek ere? Hala uste dut. Orduan ez du kaiolarik behar zoriontsuago izango da lagunekin. Ez da txoritxo? Dena kontatuko diot bihar pelori. Zoa zure lagunen gana. Agur! Uda berri arte. Pitxin.アルムの山にも厳しい冬がやってきました。山小屋はすっぽり雪に包まれてしまいます。ハイジはペーターやヤギのユキちゃんたちに会えなくなってちょっぴり寂しいのですが、おじいさんの仕事を手伝ったり、嵐の木に集まる動物たちの世話をしたりして初めての冬を過ごします。そんなある日、ハイジを訪ねてきたのは雪だるまになったペーターでした。アルムの山小屋に暖かい焚き火が燃え上がります。次回は白銀のアルム。お楽しみにね。Dira zure ondoan. Diola bati,